lekua ikusita, beregana bidaliko dutela baloia. Ba, ez, beretzat bai, baina luze, eskaz luzean, bainat orain baloia jasota tinko eutsi dio. Eta azkenean, partidako lehenen segua, Arroñak egindakoa, agetaratze horretan, pasarazten duen baloia, eta lortutako 5 puntuei besteko 20 minutu bete dira, lehen zatik hasi zenetik, eskasa atera dute Erraniarrek, baina baita Garni Uribe aldekoek ere irabazi edo, baloia bereganatu jaso. Defentsa lanetan, bizkaitarrak aurrelarien bitartez, orpokatzaileak bikain eutsi dio baloiari, berdegunera erori, uztartze irekia antolatu, eta orain, Beñat Arizetak jaso du, eskuin egalean baloia, Matin Collado borrokan bera duelarik baloia eskuetan, eta uztartze irekien ondoren ezkerretara abiaraziko du baloia Martxelek, baita baloia bi eskutara jaso eta ongi utzi ere, uztartze irekia, berriro Martxel baloiaren jabe, eskuinera, eta hor eskuko jokaldi aparta eginda, eskuin aldera iritsiko da baloia, eta ensego egiteko aukera aparta. Baita lortu ere, Erranik partidako 17an aldaketarik ezpada. Baloia, goitikako baloia jasotzekoan, Erranikoek ez dute lortu bi eskutera jasotzea, aurrera joan zaie baloia, baina ongi baliatu dute bizkaitarrek, baloiaz jabetzeko, uztartze irekia egin, Erraniren zelaiaren 24 metrora, esegu lerrotik, eta hor Mikel Perez ari da borroka latzean baloiaz jabetzeko, baina nagusi oraingoz behintzat, baloiaren jabe bizkaitarrak eskuinaldera paseak eginez, eta orain ostikadatxoa da, erasoko ostikadatxoa eskuinaldera, eta litekena da ensegu egitea, bai hoixe. Iraolak ongi ikusi du, gure teknikariak hemen ordenagailuarekin, baina egia da, bizkaitarra jokalari bat gutxiagoz dihardutela partidan, Errani erasoan, ensegu lerroa gainean dutela, ensegu egiteko aukera aparta, eskuinera jokatuz eskura, eta hortxe, oraindik ez dira llegatu, baina bai, aurrelarian jokaldian, Erraniren 3. ensegua. Eneko Noriega defentsa indartsua da zorrotza egiten. Baita lapurtu ere bizkaitarrek, eta hortxe, alboko marraren parean, banderatxoaren inguruan, uztartze irekia, badiroi Erranik jasoko dela baloia, bai hoixe. Eskuinera zabaltzeko asmotan, Martxel, Xabi Garmendia, eta elkarrekin aurrelaria jokatuz, 4. ensegua. Erraniren 4. ensegua, okerrezpanago, Santiago Abeziak eta orain uztartze irekia, Xabi Garmendiak, Santiago Muñozek, baloiari eutsi nahian, Martxel Aramendik, eta eskuinera orain bai, orain zulua eginda, eskuinaldetik Anartze Elosegi tartekatu da, haze pasea, ederra, iaia enseguraino ailegatu da, Errani, eta orain bai, orain jokaldi honetan zuluak egingo ditu, eta 5. entsegua. Jon Galdeano, izan da, zelaira sartu den bestea. Sartu? Bai. Erranik berriro eta paseak eginez, bikain ezkerre galetik, eta azken momentuan erori egin zaio aurrera baloia Anartze Elosegiri. Entsegua dirazi du?